Xister osagarri kirola helburu izeneko proiektua sortu du Gilen Zaldunbidek Angelun, 60 eta 85 urte bitarteko pertsonek xisteran jolas dezaten, eta bide batez, kirola umore honean egin dezaten. Arratsaldeon ikusentzuleok eta ostiralero bezala asteburuko gure hitzordu proposamenak ere eskainiko dizkizuegu, baina lehenik aktualitatea, bateraren refundazioa eta Amaiur Reper idazle baxinafartararen Haize Beltza izeneko lan berria ere ezagutuko dugu. Ongi etorri! Batera plataforma birfundatuko dela iragarri dute gaur, 2002 ondarrean sortu zen egitura, funtsezkoa izan zen besteak beste Euskal Hirigune Elkargoa lortu zedin. Gaur egun 8 urteren buruan bilan baikorra egiten dugu elkargoaz, baina uste dugu konsentsua sortu zuen lurralde kolektibitatearen aldarrikapena berriz main gaineratzeko mementoa etorri dela. Ohartzen baigira eskumen eskasa, ahalmen eskasak ere baditugula, zinez hemengo herritarren beharrei erantzuteko. Zentzu horretan, batera berrik jatorrizkoaren 4 ardatz nagusiei eutsiko die, baina baita zabaldu ere. Historikoki batera sortu zen Euskara, Laborantza, Ganbara, Unibertsitatea eta ezagupen instituzionalaren alde. Batera berri honek azentua emanen du gehien bat instituzio berriaren inguruan, baina horren elikatzeko behar dugu aldarrikapena errotu sektoreetan, eta ohartzen gira gure diagnostian ere beste aldarrikapen batzu edo sortu dira edo berregituratu dira, ala nola klima aldaketari aurre egiteko aldarrikapenak, etxebizitza arloan, sozial arloan, osasunaren inguruan, hainbat aldarrikapen ez ditu asetzen gaurko Hirigune Elkargoak, eta ondoko urrats instituzionalean bada aukera eskumen gehiagorekin urrats horien erdiesteko. Eta aukera horren adibidea Lionen ikusi dute. Hango lehengoko herri elkargoak hartu ditu departamendu mailako eskumen eta ahalmen guztiak. Hori interesgarri da, adibidez sozial arloan, etxebizitza sozialen emaiteko edo laguntza sozialak, adinekoen politikak, osasun mentalaren inguruan, hainbat politika publiko eramaiten dira orain Liongo kolektibitatetik, bateratu baitituzte hango lehengoko herri elkargo eta departamentuko eskumenak. Liongo etxemplua edo eredua begiratzen dugu hurbiletik, horrek erakusten baitu posible dela frantses estatuan olako instituzio bat lortzea, eta maiatzean emaiten dugu hitzordua birfundazio biltzar nagusi batentzat, koeraikitzeko aldarrikapen berritu hori eta ondoko urrats militante mobilizazioak ere elgarrekin gogoetatzeko. Refundazio ekitaldia beraz maiatzaren 10ean Ezpeletan goizeko 9etan, astearden hauteskunde dinamika ziklo baten aintzinean berriz ere eragiteko prest. Xister osagarri kirola helburu izeneko proiektua eramaten du Gilen Zaldunbidek Angelun duela 8 urtetik. 60 eta 85 urte bitarteko gizon eta emazteak xisteran jokatzeko proiektua hain zuzen. Herrikotxeari aukestu nion, eta herrikotxeak erantzautan bai behartzela, eta helduentzat egin, zenta ez baita sekulan egin holakorik, ez dute pentsatzen ere, ez federazionean ez ligan, eta helduak hartzen ahaltzirela, eta pilotan. Ditugu 40 bat ari direnak, eta zaharenak 85 urte. Erretretadunak kirolari izatearen garrantziaz mintzatu da, osasunarentzat eta baita umore eta espirituarentzat. Astean 3 astelehena, aste hartia eta orzialea, sortziontaik eta eguerdi hartio. Hainitzelu da, Bai, egiten duzu kirola beraz? Kirola egiten dugu, gure adinean kirola egiten dugu. Hori da importantena, eta hau da osagarri kirola. Xistera, pala edo eskupilota baino gutxoago izanik, erreskiago sartzen dira jokoan. Eta gutxi batzuk jada itzinetik probatuta bazuten ere gehienentzat lehen aldia da xisteran. Plazera haute denek ikusten, sekulan ez zuten pentsatzen pilotan erriko zirela eta adinortan, eta beroietak bakarrik biga dira pilotan ari izan. Beste guziak ezakiten sekulan ez dira pilotan ari izan. Angeluko herrikotxearen laguntzaz montatu du proiektua Gilenek denentzat irekia. Duela gutxi Baionako taldearekin partidak jokatzen ibili ziren umore honean. Baiona Angelu, hori
biper bat emaiten du. Badu goxotasun bat, ez da pala bezala, pala behar da jo, hemen ez, atseman eta boliki bota, ez biziki ongi da helduentzat. Adinari erreparatu gabe, sasoi eta umore honean dabiltza parte hartzaileak eta segia itzina. Haize beltza Amaiur Eper Izpurarraren azken novela Tomas izeneko idazle baten istorioekin bigarren lan honetan. Beraz hemen Tomasen historia segitzen dugu. Tomas idazlea da eta hirugarren proiektua du eta beka bat irabazi berri du literatura beltza idazteko. Eta epea hurbiltzen ari da eta oraindik ez daki gehiago zer idatzi. Polostegen liburu batetatik abiatu nintzen eta entxeatu nintzen liburuan agertzen ziren harremanak berriz New Yorketik Berlin Baionara edo ekartzea eta hau izan da gehiago abia puntua. Novela beltza zen arren, genero honen izpiak topatuko ditugu. Beste genero batzu ere sartzen, tarteka sartuak direla, idazle baten historia denez idazten ere ikusten dugu, eta beraz hor sartzen dira pastitxe batzu, edo itzulpen zati batzu, edo... Gizarteari buruzko ikuspegi bat edo agertzen da, edo baina gehien bat zeharka eganezake, hemen gehiago literatura, euskal literatura eta literatura beltza estakurutzat harturik, gehiago tratatzen da hemengo kultur mundua, baina gehiago ikuspegi literario batetatik. Eta tonuan, oraingoan ere, ironia oso presente. Biztanena ironia biziki tresna interesgarria zait eta hor ere oargabean kasik edo erabili dut. Hortzaizeko mental liburu dendan eta Baionako elkarsaltegian aurkeztu ostean, Sarako idazleen biltzarrean izanen da Amaiur Eper irakurleekin trukatzeko eta solasteko irrikaz. Tomasek batzuei behar da antipatia zerbait piztuko die, beste batzuei simpatia gehiago, baina uste dut pertsonaien humanitate bat edo agertzen dela hor eta hori ere adierazi nahi izan dut. Ikusentzuleok, ostirala iritsi zaigu eta beraz asteburuko proposamenekin gatorkizue. Musikaz betetako asteburua izango da, lehen proposamena Errobi taldearen eskutik, gaur gaueko 8:00 goiti, Errobi taldea izanen da esan bezala Donibane Loitzuneko tanka aretoan. Jada ikusi genituen Baionako logan urte ondarrean sekulako kontzertua izan zen, sekulako giroa beraz, oraingoan aukera berria, bertan ikusteko, Errobi taldeaz gozatzeko, eta Isape taldeak ere joko dutankan Errobirekin batera. Eta beste kontzertu bat, kasu honetan Eletan Euskal Herriko Laborantza Ganbararen 20. urteurrenaren kari, bihar izango da Anari, Frikun, Quartz eta DJ Infernu izanen dira. Kontzertuak 8:00 hasiko dira, Euskal Herriko Laborantza Ganbararen urtebetetzea elgarrekin ospatzeko 2 hitzordu proposatu dituzte, lehena urtarrilean izan zen hain izan Monjolosen, eta bigarrena bihar eguerditik aurrera bazkari animazioak eta kontzertuak. Esan dizuegu hasieran kontzertuz beteriko asteburua izango zela, beraz proposamen gehiago. Jurre, zure eskutik. Hori da, kontzertu asko antolatu dituzte bihar Baionan, beraz hartu agendaz, badago non hautatu eta hainbat musika estilo proposatuko dituzte kontzertu ezberdinetan. Alde batetik Baionako Zizpa gaztetxean udaberri gaua antolatu dute, Olaia Intziarte, Bloin eta AKTS taldek kontzertuak eskiniko dituzte. Olaia Intziartek hain zuzen bere azken diskoa aurkeztuko du Baionan, Zerrautxe izeneko diskoan bere burua guztiz biluztu duela esan du kantariak, eta bertan pop, folk estiloak jorratuz doinu berriak eskiniko ditu. Baionako Zizpa gaztetxeko kontzertuak arratsaldeko 7:00 hasiko dira, eta kupelak ordea, kupela sagardotegiak, 10 urte beteko ditu bihar, eta horretarako egun osoko programazio bat antolatu du, kontzertua eta beste animazio batzuk ere proposatuz. Jateko eta edateko eskiniko du Lagunak taldeak alaiturik, eta arratsaldeko 6:00 aintzina Gozategi, Kilima, Artzabale eta DJ Doik kontzertuak eskiniko dituzte.
Beraz, ikusten duzu, hainbat proposamen, alde batetik esan bezala udaberri gaua Baionako Zizpa gaztetxean, eta bestalde, kupela sagardotegiren 10 urteak ospatzeko, kontzertuak ere kupela, no? Mila esker Jurre, ikusten duzu, gaurkoan musikarekin amaituko dugu gure saioa, kasu honetan, errobirekin. Igandean etzuliko gara astekariarekin, izan ongi. Muga bat dute zartzen, eta geroztik asko eta asko seme alabeka utzi. Ama bat